Audacity ahotsa grabatzeko eta musika editatzeko tresna bat da. Ahotsa grabatzeko, hemendik kudeatu mikrofonoaren volumena, jakina jarri mikrofonoa eta grabatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen daukagu ahotsa. Entzuteko, jarri barra hasieran. Klikatu play. 1, 2, eta hori da grabazioa. Adibidez, hau soberan dago. Tresna honekin, hau soberan dago. Kentzeko, klikatu artazietan eta desagertzen da. 1, 2, 3, 4, 5. Gauza bera egingo dugu. Soberan dagoena, hautatu eta artaziekin ezabatu. Grabazioa grabatu da hemen, lehenengo pistan. Orain, musika jarriko dugu. Musika jartzeko, zoaz. Artxibo, importar, audio. Eta hautatu musika, bilatu musika, hartu, eta bigarren pistan geratuko da musika. Begira, hau da musika. Orain daukagu, lehenengo pistan ahotsa eta bigarren pistan musika. Baina, musika altuegi dago. Eta gainera, nire ahotsa ez dut hasieran entzun nahi, baizik eta adibidez, hemen. Ea nola geratzen den. Bale, horrela nahi dut, baina hain luzea ez egiteko, hau kenduko dut. Hautatu eta kendu. Mugituko dut nire ahotsa, ikusten duzu, ezta? Bigarren pista dago musika. Eta lehenengo pistan dago nire ahotsa. Nire ahotsa nahi dut hemen entzutea. Beraz, nire ahotsa entzutean nahi dut musika baxuago entzutea. Nola egiten da hori? Hobeto ikusteko, handituko dut aurre ikuspena. Jarriko dut puntu bat musika jaisteko. Horretarako, hautatzen dut puntu hau. Eta hor marka bat egiten dut. Ahotsa hasten denean beste puntu bat. Ahotsa bukatzean beste puntu bat eta hemen azken puntua. Zertarako? Orain puntu hau jaisteko, eta horrela volumena jaisten da. Begira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikusi duzue? Ahotsa bukatzean berriro musika altxatzen da. Nola lortzen dugu hori? Hautatu puntuaren ikurra, jarri puntua, beste bat jarri eta horrela handitu edo txikitu, igo volumena edo jaitsi volumena. Ikusten duzue? Altuegi baldin badago musika, jaitsi gehiago, horrela. Aber orain. Jarritzen dugu hor barra, play. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja badakizue, tresna honekin, volumena igotzeko edo jaisteko. Eta ahotsa mugitzeko beste tresna honekin, aurrera edo atzera. Bukatu dugu, ondo egina dago, horrela nahi dugu, orduan orain, artxibo, exportar, eta MP3 formatu bezala grabatuko da nahi dugun lekuan.